Liburu honen Masusta erregimentaren sorrera abiatu zen behin semea Etxepare lizeotik etxera itzultzean, afaltzen ari ginela eta eguna kontatzen. Eta galdetzen nion, eta zer moduz eguna, eta ongi izan gara irakaslearekin Angeluko edo Baionako Bilapia lizeora, liceo katoliko frantses batera. Gizon batek mintzaldia ematen baitzuenan, eta Israeldik etorritako gizon bat, eta bere haurtzaroa eta kontatzea, gerra giroa, eta ze gogorra zen. Eta ikusten nuen semea oso hunkitua, oso interesatua gai horrekin, eta momentu batean, detailetxo bat, eta eskolara joteko momentuan, goizean, autora igo baino lehen, autoazpian begiratu behar zuen, ez ote zegoen lehergailurik. Niretzat sok bat izan zen, hori entzutea. Alde batetik ohartu bain nintzen, nahiz eta guk hemen Euskal Herrian gauza horiek bizi izan, nik behintzat hori bizi izan dut, autoazpian begiratzearena, baina ohartu nintzen momentu horretan semeari ez niola sekulan kontatu, eta orduan hasi nintzaion semeari hori kontatzen. Eta hortik intzitzaidan gero nonbait hori idatziz usteko beharra, idazten hasi nintzen semearentzat. Eta idazketa prozesu horretan gero iruditu zitzaidan hori herriarentzako ere izan zitekeela, eta orduan pixka bat moldatzen joan nintzen gero argitaratzeko ideiarekin. Liburu hau nik idatzi dut, baina ez da nirea bakarrik, eskertu behar dut lehenik Andrea Abela, uruguaiarra, berez, baina euskaldundua eta Euskal Herrira etorria, eta bere bururatu zaio oso azale ederrau egitea, eta galdetu beharko litzaioke, baina uste dut berak atxiki duena irudi honetan da azken ataleko pasarte bat. Bermeoko portuan nola arrantzaleek ze gatazkak izaten zituzten, Guardia Zibilekin, bandera espainola ezarri behar zela, ez zela ezarri behar, eta haiek ikurrina ezartzen zutela. Eta gero eskertu ere Ainize Madariaga, mutular, bere hitzaurre bikainagatik. Uste dut sekulako erliebea ematen diola idazlanari,